mendiko aztarantegi arkeologikoan gerrazi aztertuko dugu urrengo gunotan, e, urriaren emabostetik, urriaren hogeita maikara. Eta jende guztia gombiatzen dugu e, urriaren hogeian, larun batearen goizean, e, gure hausolende part hartzera sartarako eta gure memoria berri eta e, bueno, zahar, baina batez ere ezagutzeko. Eta noski, azaroren batean, e, santu guztien egunean, ateirekin jardunaldia ospatuko dugu ere. San Pedro mendian, bi, bi bataia handi eman ziren duela larrogei urte, miratzen dugu maseian eta miratzen dugu gaita eta zehazki bertan geratu izan den paisaia, errepublikarrek egindako paisea da, lubakiz beteta eta baitare hainbat gotor leku dituena e abarreko kanpainetan, eh askeran lubaketako eguneroko bizitza esagutu nahi izan dugu eta ala izan da, eh in, zer edaten zuten, zer jaten zuten, nola borrokatzen ziren eta zer irakurtzen zuten ere. Aurten horrekin sakontzea da. Eh askenean e, duela 80 urte, hainbat borrokararik euki zuten eguneroko bizitza gertu gertutik esagutzea, non eta lurrazpian